Bueno, orain Mari Carmen, kontat euzu zure umea eroa eta zein zan etzeko giru eta zure etzien zer bizi izan zen? Nire etxeko giroa, bazen polite, lelaikotaz. Amuma, bizi zen gugaz, eta osaba solterue, Hilario. Eta amuma zen oso gogorra, oso gogorra. Kordaten az ni ikastolatik netorren, eta beste txiselarriagaz. Amatxu zabaldua tia! Geratzen azparete eta amuma, zelan da, txapako burdinaz amari atzetik. Hartzotzenik, monotzen horako mordizko bat, eta gero etxekoak. Ama, salpaz ez atzur bat. Ez, mueliek eiuste, bai, nire aikaliek. Baina, ezen ona, osaba guztiz ezberdina. Haike igual agertzen zen a las tantas de la madrugada. Osaba bederatziretan, antze guaz. Nire neba eta nigaz, antze. Haike zen titiriteroak. Euki ginen portalean, oso atea, oso handia. Eta giltzape olakoak, Eta hartzeuen harritxo bat eta botateuen, tak! Eta maltzatzen zen. Egun baten hartu euen giltza, zapa botatzen. Eride bat egotzen. Korretako beste bat zara ikotzuten. Baina, zien Euskara. Berak esateuen, beko atea sarratzen danean, badakizu hemen euskara. Egoten ziren mutikoape bai gugaz jolasten eta euskal txalea zirela guraso eta baina etxean ez ere nahikien euskerarik, ez? Baina horretako izan da terriblea.